Ez da kasualitatea gazteok egun bizi dugun egoera prekarioa. Pandemiak bizi dugun krisian izkoitza azkartu baino ez du egin. Pandemia hasi zenetik langabeziaren datuek gora egin dute. Hego Euskal Herrian 25 urtetik, beherako 16.186 gazte daude langabezian. Aurrek urtetik ona 137an egin du gora gazte langabeziak. Hau da, 3 gaztetatik bat langabezian dago. Emakumezkoek eta neska gazteok pairatzen dugun prekarietatea sakonagoa da. EAEn 25 urtetik beherakoen emakumezkoen langabezia tasa eta soldata arrakala handiagoa da. Lan berdina burutzeagatik emakumezkoek gizonezkoek baino 25 gutxiago kobratzen dugu. Birritan zapalduak, birritan prekarizatuak gara. 2012ko lan erreforma geroztik, 30 urtetik berako gazteen diru-sarreren arrakala 8%tik 28%ra igaro da. Bizitza garestitzen ari da eta gazteon soldatak txikitzen. Gainera, pandemia hasi zenetik emandako enplegu suntsiketa gazteok pareatu dugu gehien bat. Nafarroan suntsitutako enpleguen ia erdia 16 eta 34 urte bitarteko adintarteari zegozkion enpleguak ziren. Euskal Autonomia Erkidegoaren kasuan, 25 urte baino gutxiagoko gazteon langabezia tasa 36% igo da. Ezin ditugu alde batera utzi, estadistika eta datu ofizialen atzean eskutatzen diren bestelako esplotazioak. Kontraturik gabeko lanak edota zaintza lanak besteak beste. Eta zergatik gara prekarioak, azter ditzagun zenbait arrazoi eta elementu. Gazte prekarietatea ez da pandemiak sortutako fenomeno bat. Burgesiarentzat gazte langileen esplotazioa emankorra da. Esperientzia ezaren izenean, praktika kontratu amaigabei esker gainbalioa handitzea lortzen dute. Ezin dugu beraz, prekarietatea elementu koiuntural gisa kokatu. Gazte prekarietatea estrukturala da. Mariano Rajoyren PPko gobernuak langileon eskubideak enpresen mesedetara utzi zituen lan erreforma sortu eta indarrean jarri zuen 2012 urtean. Aldi baterako kontratuetan oinarrituriko enplegua gazte enplegua bilakatu da. Gazteon lan kontratuen behin-behinekotasun maila gainerako adintarteetan baino nabarmen altuagoa da. Lan erreformak kaleratzeak errestu eta merketu ditu. Errentagarritasun gehien eskaintzen dizkieten kaleratzeak gazteonak izanik. Erreforma geroztik, gazte prekarioak sortzeko perfil berriak sortu dira. Praktika edota bekario kontratu amaigabeen bitartez. Aldi baterako lan enpresek gazteriaren prekarizazio prozesuan betetzen duten papera azpimarratzekoa da. ETTak langileo lan indarraren erosketa eta salmenta prozesuan etekina sortzen duten negozio pribatuak dira. Eskulana merketuz, lan harremanak prekarizatuz, lan hitzarmenak urratuz edota langileria individualizatuz. Guztia gutxi balitz, uberizazioa dugu esplotazio modu berrien beste eredu bat. Terminologia modernista baten atzean, lan harremanak dinamitatu eta esplotazioa modu gordinean garatzen duten multinazionalak ezkutatzen dira. Lanerako bitarteko fisikoak, kotizazioaren ordainketa eta oporren ordainketa langilearen esku geratzen dira, eta hori gutxi balitz ez dago bajak hartzeko aukerarik. Hezkuntza sistema lan merkatuaren mesedeetara egoteak, praktika kontratuak, formakuntza eta prestazio kontratuak bezalako esplotazio mekanismoak sortzen ditu. Aipatu bezala, pandemiak aurretik zetorren fenomenoa areagotu besterik ez du egin. Gazteak izan gara ERTE edo langabezia zerrendak betetzen lehenak. Eta norbait horitu alda kontraturik gabe edo beltzean lan egiten zuten gazteekin, datu ofizialitan agertu ez, baina haien lana galdu eta inolako prestazioetara heltzeko aukerari gabe geratu dira. Lan prekarietatea existitzen den bitartean gazteok ziurgabetasun etengabe eta iraunkorrean biziko gara. Egoera honek antsietatea, estresa, autoestimuaren galera, impotentzia dakar, bestelako eragin psikologikoen artean. Eta pandemia garaian ondorio hauek areagotu baino ez dira egin. Enplegarritasunaren kulturak eta hobekien formatua gauden belaunaldiaren ideiak espektatiba eta ondorio larriak sortu dizkigu. Ardura norbanakoarena dela. Landuin bat lortzearen ardura gazteon bizkar gain jarri dute. Gobernuek lana duintzeko eta gazteon prekarietatearekin amaitzeko duten ardura saihesten duten bitartean. Gure lan indarra saltzera behartuak gaude langile klasea gara. Enpresari gutxi batzuen poltsikoak bete eta bete daitezen. Baina guk, zenbat, zer eta nola lan egin erabakitzeko gaitasuna izan nahi eta behar dugu. Horretarako, tresnak behar ditugu herri gisa eta beharrezkoa zaigun burujabetzan sakontzea ezinbestikoa da. Lan harreman eta babes sozialerako euskal esparrua eraiki ahal izateko. Gazteok larrialdi egoeran gaude, baina porrota ez da gurea. Gizarte, gobernu eta sistema heteropatriarkal kapitalistaren porrota iraultzeko motore izan behar gara gazteok. Lan esparrurako esparru propioen aldarrikapena kaleetara eramanez eta herri gisa burujabetzaren aldeko indarrak batuz, lan eta bizitza duinak eraikiko ditugu. Etorkizun ezaren aurrean gazteok badugu zer borrokatu.